Nik uste gure berezitasunik haundina dela bertako produktua saiatzegea eskaintzen, eta hortako hornitzaile txikikin lan itzen dugu, artisau txikikin, produksiok oso limitatuak izaten dira, baina kalitate altetik ba oso altua. Halako lotura badakau hornitzailekin, artisauekin, kolaboradorek lagunak dira, bezeruekin oso tratu bereziak hau. Produktu asko ematen dira dastatzeko, bai gaztak, bai txakolina, pipermusa, fuak, danetik ematen da pixkat. Eta horrek halako arrakasta bat izan du. Proiektua sortu zanean online hasi zen, oso diru gutxikin sortutako proiektua izan zen. Artisau asko oso garrantzitsuak izan ziren proiektua desarrollatzeko. Artisau batek urte bete zetzian faktura bat pasa adibidez. Eta da gauza bat ez zaitela sekula astuko, ez? Lehendabiziko denda ireki genuen 2019an, martxuan, Donostiako Aldesarrian. Eta handik 6-7 hilabete eta bigarrena ireki genuen. Hiru urte terdi geho, hemen gaude ez. Online martxan, bezeroak ditugu, ekipua oso garrantzitsua izan da salmentak emateko. Egia da pandemia garaien bertako jendia portatu indala, eta hori kontutan izan behar da, ez? Bi denda ditugu martxan, eta badua pixkanaka. Nire ilusio ekaundina euskaldun produktua munduratzea izango litzateke, dudik gabe. Ikustia ez, euskaldunak kapazitate handia daukala oso bereziak eta kalitate handiko produktuak eskaintzia. Eta hortan nahi naiz, ez? Kontaktuak egiten, munduratzeko gure produktuak.